Kaixo guztioi, jarraitzen dugu higidura harmoniko sinplearekin, eta gaiarekin jarraitu aurretik, ba, nire uste zenbait oinarri matematiko argi izan behar ditugu, batez ere sinua eta kosinua funtzioarekin, bai? Beraz, bideonen helburua izango da sinuari buruzko zenbait gauza argi izatea, ba, bera adierazpen grafikoa nolakoa den, zelan erabili zirkunferentzia goniometrikoa, bere derivatuak nola egiten diren, baita ere, ba, zelan erabili sinua eta arkosinua kalkulagailuan, nola jarri angeluak beti piren menpekotasunean, eta horrelako gauzak, ba, eta radianak zer diren, eta noiz erabili behar diren, horrelako txorakeriak igual gauza guztiak ezagutzen dituzuela, baina laburketa honekin, bazkenan lortuko duzuena da, pizkat, hori, gogoratzea zenbait kontzeptu oso erabilgarriak egingo zaizkigunak gai honetan. Bueno, ulertu behar dugun funtzioa, hau da, i berdin sinu alfa. Vale, sinuaren barruan parentesi barruan agertzen dela argumentua deitzen da, baina gai honetan argumentua izendatu beharren fase dituko diogu. Argumentua izango zen kontzeptu matematikoa, baina ja kontzeptu fisikoa fasea. Beraz, gure sinuaren barruan agertzen denari fase dituko diogu. Hau funtzio bat da, funtzio matematikoa. Eta funtzio hori beste guztiak bezala grafikoki adierazi daiteke. Fijatzen bazarete, oina ardatz horizontalean jarri dugu alfa, hau da, alfaren balio ezberdinetarako ea zenbat balio duen i. Alfaren balio ezberdinetarako, aber sinuak zenbat balio duen. Eta beren daukagu zirkunferentzia goniometrikoa, eta hau etengabe erabiliko dugu, ba, nik adibidez, nahi badut funtzio hau irudikatu, nik beti zirkunferentzia goniometrotik azten daiz. Bakuntza baduka bere trukoak, bere moduak egiteko, baina ni zirkunferentzia goniometrikoa esagutu nuenetik, ba, sinuarekin eta kosinuarekin lan egin barduanean, beti erabiltzen dut. Ba. Lehenik eta baina, zirkunferentzia goniometrikoan argi eta garbi izan behar dituguna. Gauzak, angeluak, bai, hemen barruan agertzen den argumentua, fasea, hau, radianetan neurtuko dugu. Beraz, lehenengo gauza kalkulagailua radianetan jarri. Begiratu zelan egiten den, izan dezakezu radianetan edo graduetan. Bale, ba, graduak kendu eta radiana jarri. Radiana da, angeluak neurtzeko, ba, beste modu bat. Jakin behar duguna da, hemen dikasten gara, ezta? Ematen badiogu bira oso bat gure zirkunferentziari, hau da, 360 graduko angelua sortzen dugunean, radianetan neurtzen badugu, esango dugu, egin duguna dela bipi, bale? Nire piak ez dira oso politak, ematen dituzte atzeak, baina horrela egiten ditut, beraz, hori guretzako pi izango da. Beraz, bira oso ematen dugunean, bipi, baina, bueno, birarik ez dugunean, oza, eman, hasieran 0. Beraz, angelua izan daiteke 0 edo bipi, radianetan neurtuta, bale? Hemen gauden esango dugu 0 radian edo bipi, depende bira osoa eman dugun edo oraindik ez bagara mugitu. Beraz, hau bipi bada, parkatu, buelta osoa bipi bada, buelta erdia izango da, honen erdia, pi radian, beraz, hau izango da, pi. Buelta laurdena, hau bada pi, ba, buelta laurdena izango da, honen erdia, eta izango da, pi, zati bi, radian. Angelutan, oza, gradutan neurtuta izango ziren 80 gradu, ezta? Emetikona egiten ditugu 80 gradu, angel zuzena. Radianetan, pi zati bi. Eta hemen daukagun angelu hau izango zen, 3pi zati bi. Konprobatu dezakezue, bale, 3pi zati bi. Beraz, 0, pi zati bi, pi, 3pi zati bi, bipi, eta jarraitzen dugu birak emoten, eta eman ditugun egitugun bira guztiak, baina nola periodikoa denez, hau da, behin eta berriz errepikatzen denez, hauek ezagutzearekin nahikoa izango genuke. Beraz, hauek, hemen agertzen direnak, gorriz markatuko ditut, zergaitik, ba, argi izateko, hemen agertzen diren gauzak, izango direlako, fasea, hemen agertzen direnak. Bale, beraz, markatuko ditugu balio hauek gure grafikan. Markatu dugu 0, pi zati bi, pi, 3pi zati bi, eta bipi, angelu guztiak markatu ditugu radianetan, bale. Orduan, zelan jakingo dugu sinuaren balioa? Orduan, imaginatu ematen digutela edozein angelu, alfa. Orduan, eta angelu hori, ba, hau, bezalako zerbait, izango zela. Jakiteko zenbat balio duen angelu honen sinua, ziurrenik matematiketan ikusi zuzue, zirkunferentziaren barruan, hau da, puntu hau, baina zirkunferentziaren barruan jeitzi behar dugu, eta izango da, sortzen den irukiaren zati vertikala, bale? Hemen agertzen dena, hau, distantzia hau, izango zen,
gurangeluaren sinua. Eta ikusten duzu hau, eta esaten duzu, bale, baina zertarako balio digu. Zirkunferentzia goniometrikoaren erradioa beti da bat. Erradioa balio du bat. Ze informazio ematen digu horrek, bale? Figatzen bazarete, angelu hau handitzen badut eta eramaten badut 80 gradu egin arte, orduan, sortzen dugun triangelua, kasu honetan ez dela asko antzematen triangeluaren altuera, izango da erradiosoa. Beraz, bat. Honekin ikusten dugu, sinu pi zati bi, angelua pi zati bi balio duenean, sinuaren balio izango da bat. Eta hau, hemen irudikatu behar dugu. Pi zati bi balio duenean alfa, i, hau da, bere sinuak balioko du bat. Ba, markatzen dugu zenbaki hori, hemen, horrela markatuko genuke, horrelako zerbait. Bale, jarraitzen dugu. Orain imaginatu angelua onarteldu beharrean, onartelten dela. Pi angelura arte. Fijatzen bazarete, bai, onartera maten badugu, triangelu honen, bai, azkenean hau izango zen gure triangula, triangelu, gure triangelu honen altuera 0 da, ez delako altatzen, delako lerro bat lurrean jarrita, ez daukain jolako alturarik. Horrek esan nahi du, sinu pi, sinu alfa pi denean, balio duela 0. Gogoratu, beti gaudela begiratzen, zenbateko altuera duen gure triangeluak. Jarraitzen badugu angeluarekin, ba, tarteko bidean horrelako zerbait lortuko genuke, ba, imaginatu angelua onarteldu beharrean, angelua onarteltzen denean, iru pisati bi, angelua osatzen duenean. Horrein lortzen dugu gure triangeluak altura izatea, baina altura izango da negatiua, beraz, erradioa bat balio duenez, baina berantz egiten duenez, hau bada lurra, hau izango zen zonalde positiboa, eta hau zonalde negatiboa, beraz, sinuak balio du, minus bat. Eta azkenik, angelua bira osoa ematen duenean, lortzen dugun triangeluak berriz ere ez du inolako alturarik, bai, lurraren altura berdina duelako, ez da altzatzen, beraz, bi pira altzen garenean, sinua berriz ere balio du, 0. Beraz, hau bezalako, bueno, eta ikuste, fijatzen bagara, kasu honetan baitare, 0 eta bi pi angeluak, biak daukate, sinu 0 esaten dut hori, emetik azten delako gure funtzioa. Eta batzen baditugu, puntu hoiek, hau bezalako zerbait lortuko genuke, eta honi deitzen zaio funtzio sinusoidala, bai? Sinuarekin sortzen den funtzioa hau bezalako zerbait da. Eta oso argi izan behar dugu, balio hauetan 0, bi pi, pisati bi, pi, eta iru pisati bi, balio hauetan sinuak zenbateko balio duen, etengabe erabiliko dugulako gure ariketa guztietan. Ze gauza interesgarri ikusi aldugu funtzionetan. Lehenik eta behin, fijatzen bazarete, gure sinua, nolabait, akotatuta dago. Horrek esan nahi du, ez dela infinitura joango. Ni jarraitzen badut irudia egiten, ba, horrelako zerbait, bueno, hobeto eginda, baina bueno, horrelako zerbait lortuko genuketen gabe. Horrek esan nahi du, inoiz ez duela infinitura egiten edo minus infinitura egiten, beti geratuko da tarte honetan mugitzen. Bere balio maksimo izango da bat, eta bere balio minimoa minus bat. Eta hau, matematikoki horrela dirazten da. Sinu alfa beti ongo da minus bat eta bat zenbaki barruan. Ez du, sinu alfa ezin du balio bat koma bi. Ez bere balio maksimo izango da bat eta bere balio minimoa minus bat. Eta hori bete betekoa da. Angelua aldiz, ba bueno, izan dezake edozein balioa. Angelua izan daiteke minus infinito, izan daiteke plus infinito, bai, alfa balio hauek, ba, nik eman, imaginatu, infinito izango zen, infinito bira motea, minus infinito, minus infinito bira motea kontrako noran eskuan, bai, baina sinuaren balioa beti ongo da 0, bat, 0, minus bat, 0, bat, 0, minus bat, hau da, 0, bat, 0, minus bat, 0, bat, eta etengabe horrela. Periodikoa da, etengabe errepikatzen delako egitura berdina, hori da periodikoa dela, eta bestalde batetik akotatuta. Horrek esan nahi du, bere balioak beti ongo direla bat eta minus bat bitartean. Zenbait ideia kalkulagailu erabili behar dugunean. Imaginatu ematen digutela angelu bat hauetako bat dena eta esaten digute sinua kalkulatzeko bana. Zirkunferentzia goniometrikoarekin ikusi dugu 0, bat, 0, minus bat balio dezakela. Vale, hauek erraz. Piensen daiteke motea zenbaki bat hauetakoa ez dena. Bueno, horrelakoetan ez dago nio logara zorik, horretarako daukagu kalkulagailua. Hauek bai, gomendatzen dizuet buruz ikastea oso erabiligarria direlako eta zenbat eta hobeto ezagutu, ba, gauzak hobeto egiten ditugulako, baina gaintzeko guztiek ez dira ikasi behar, adibidez, nire esaten didate angelu hau daukadala, iru zati bospi, eta kalkulatu behar badut, zein den angelu horren sinua, ba, nik egin guduan ala kalkulagailuan, idatziko dut sinu, bai, dago tekletel, bai, sinu, eta parentesien barruan, idazten dut, iru bider pi zati bost. Egingo dut orain txe bertan,
nik egiten dut sinu, eta parentesi barreroan jartzen dut iru bider pi, zati, bost, izten dut parentesia, eta kasu honetan, ba, ariketak esaten dit, bueno, ariketak parkatu kalkulagailuak esaten dit, honen emaitza izango dela 0,85. Ni beti bi amartarrekin geratzen naiz. Bale, hau, onde egongo da, radianetan badago. Kalkulagailuaren goikaldean, agertu bazaizue, hau bezalako zerbait. Bai, hor goian agertu bazaizue, erre bat, bai, eta horrek adaizten du, radianetan dagoela. Jartzen bazaizue, D bat, horrek esan nahi du, digri, graduetan dagoela jarrita, eta beraz, ba, fijo beste maitxa bat, lortzen duzuela. Bale, baina, hau nahiko horreza da, oza, edo zinean geluaren zinua kalkulatzeko, kalkulagailua. Baina, batzuetan kontrako eskatzen digute. Batzuetan, angelua ezagutu beharrean, ezagutzen dugu angeluaren zinua, esaten digute. Zinua alfa balio du 0,7. Zenbat balio du alfa? Horretarako egin behar duguna da, bueno, hau, zinua alfa 0,7 bada, esan dezakegu, arko zinu, parentesi artean, 0,7, izango dela alfa. Beste modu batean idatzita, baina berdin-berdina, aiazten duna da, zinu ber minus bat, 0,7, berdin alfa. Hau da, nik hau daukadanean, jakiteko zenbat balio duen alfa, ezin dudana egin da zinu 0,7. Horrek ez dit emango nahi dudana. Egin behar duena da, 0,7 zinu egin beharrean arko zinu, zinu ber minus bat. Horretarako, erabiltzen da, bueno, da, boga zuet tekla bat edo botoi bat zuen kalkulagailuan, normalean jartzen duela shift. Eta shift ematen diozunean, bai, gero zinu botoiaren gainean fijatzen bazarete, normalean beste kolore batekin agertzen da idatzita, zinu ber minus bat. Beraz, nik hau egiteko egiten duena da shift, gero ta, hau azkenan dago kolore honetaz margoztuta, honek adierazten duena da botoia usakatzen duanean, funtzioa egin beharrean, hau da egiten duena, beraz da shift, zinu ber minus bat, bai, egiten dut hori, shift, gero zinu ber minus bat, eta honen barruan jartzen dut 0,7, eta ematen didana, horrein ingo dut kalkulagailuarekin, ematen diot, shift, zinu, eta gartzen zait pantailan idatzita zinu ber minus bat, hor barruan jartzen dut 0,7, eta maitza ematen dit radianetan jarrita badaukazu, eta radianetan izan behar duzue, 0,7, beraz jarriko dut 0,78. Hau izango zen gure angelua, bale? Baina angelua gunei dugu idatzita ez dakitzen bat pi, bale? 0,78 izan beharrean ez dakitzen bat pi. Beraz, fijatzen bazarete, 0,78 bihurtu nahi badut ez dakitzen bat isa bezala bider pi, eta nik ezagutu nahi duena da isa, azkenean isa izango da, 0,78 zati pi, hau egiten dut nire kalkulagailuarekin, 0,78 zati pi, eta nire ematen dit 0,28, beraz 0,25. Beraz, angelu hau horrela idatzi barrean jarriko genuke alfa berdin 0,25 bider pi, eta kasu honetan atrasaigu zenbakineko borobila, beraz baitare idatzi genezake pi zati lau. Hau izango da alfa. Beraz, eskatzen digutenean angelua ez eman hau bezalako amartar bat bezala. Pentsatu zelan bihurtu dezakezuen piren multiplo batean edo piren zatiketa batean. Horretarako egin behar duguna da hau zati pi, eta lortzen duguna, ba, pirekin biderkatzen dugu, eta ja lortuk egon nuke. Beraz, hau da gertatzen zaiguna angelua eskatzen digutenean zinua ezagutzen dugunean. Ikusten duzuen ez hemen, ez dugu piren multiplo bezala jarri. Hau bakarrik egiten dugu angelua edo barrukoa, parentesien barrukoa lortu nahi dugunean. Eta bukatzeko bideo honekin, badakineko dentsua eta gauza asko ba, asaltzen ari naizela, baina bukatzeko jarriko dut sinu eta kosinuaren diribatuak, bideo osoan nago hitz egiten sinuari buruz. Kosinua da ia berdina, eta zuna egitera, ariketak egiterakoan ikusiko dugu sinu eta kosinua zelan aldatzen diren, baina oso antzekoak dira. Orain azkenik ikusiko dugu sinu eta kosinuaren deribatuak nolakoak diren bi adibiderekin, ba bueno, ea horrekin argita garbi daukagu. Vale, deribatuak. Ni sinu isaren deribatua izango da kosinu isa. Baina argumentuan fasean isa izan beharrean edo aldagai bat izan beharrean daukadanean funtzio bat bere deribatua egiten dugunean egin behar dugu. Parkatu, ez da kosinu isa, eh? Da kosinu f isa. Hemen horrelako zerbait. Lortzen dugu. Vale.
berriz ere lortuko dugu kosinua eta barruan dagoena berdin-berdin esaldatu gabe, baina hemen aurretik biderkatu behar dugu funtzio horren derivatua. Adibidez jarri dugu. Imaginatu daukagula, bost bider sinu, boste, lehenik eta bain. Daukagu, konstante bat, bider funtzio bat. Konstantea, derivatuaren kanpora. Ari gara egiten derivatua terekiko, bale? TBR-an isa jartzen bauzue, edertot jarri dute, ze normalean gure ariketetan terekin izango dugu menpekotasuna. Beraz, konstantea derivatutik kanpora. Orain derivatua egin behar dugu, bale? Figatu behar gara funtzionetan. F isa izango da boste. Beraz, honen derivatu izango da honen derivatua, hau da bost bider. Bost teren derivatua, bider, kosinu, eta hau berdin berdin mantentzen da, kosinu, boste. Zueko hobetu lortzeko, hau hemen agertzen dena, izango da, hemen agertzen dena, eta hau guztia, izango da, hemen goa. Eta hau gorria, da, hemen jarri duguna, ba, bueno, zerbait aurretik jarri dugulako, ariketetan horrelako zerbait agertuko zaigulako. Bale, bost, bosteren derivatua, bost, bueno, bosteren derivatua da, konstantea kanpora, bost bider teren derivatua, eta teren derivatua, da, bat, beraz, bost balio du, batzuta zuzenean egin guzue, beste batzuta, ba, bueno, pentsatu beharko guzue, bost bider bost, eta kosinu, boste. Hemen kanpoan dagoena ezin dugu barrura sartu, bale? Argumentotik kanpora, ba, horri bakarrik derivatuetan. Beraz, bost bider bost hogeta bost, hogeta bost aldiz, kosinu, boste. Derivatu hau horrelako zerbait izango zen. Orain egingo dugu beste bat, kosinuarekin. Bale, kosinuaren kasuan derivatua da minusinu. Eta kosinuaren argumentuan agertzen zegunean funtzio bat, bada sinuaren osantzekoa. Lehenik kanpora ateratzen dugu bere funtzio horren derivatua, bider minusinu funtzioa. Imaginatu daukagula honen derivatua egiteko, bale? Lehenik eta behin, ba horrekoan bezala, hiru konstantea denez, ateratzen dugu kanpora eta egin behar dugu honen derivatua. Azkenean, hau eta hau berdinak dira, bale? F isa, izango da, boste gehi pisatibi, bale? Honen derivatua egiten dugunean, lehenik eta behin egin behar dugu barruko funtzioaren derivatua, azkenean hemen daukaguna, boste gehi pisatibiren derivatua, eta gero minusinu F isa, hau eta hau, berdina dira. Honen derivatua, hemen jarri dut, boste, azkenean da gehiketa baten derivatua, da baten derivatua gehi bestaren derivatua, pisatibi konstantea denez 0 izango da berri derivatua, beraz geratzen zaigu bosteren derivatua, eta lehen ikusi dugun bezala, bosteren derivatua bost izango da, beraz augustian derivatua bost izango da, bider minus sinu, esaztu negatiboa, ba, bueno, negatiboa aurrera eramaten dugu, iru bider bost ama bost, eta hau geratzen zaigu. Ze batzuetan, kosinuaren barruan edo kosinuaren barruan ikusten ditugunean gehiketak, gure buruak estanda egiten du. Goratu behar dugu, geratzen zaigun sinu berrian geiketa hori geratzen zaigula, baina derivatu egiterakoan, ba, geiketa egotea edo ez berdin zaigu, ba, hau konstantea delako eta bakarrik egiten dugulako horren derivatua. Eta hau izango zen, ba, zenbait oinarri matematiko etengabe erabiliko ditugunak gure ariketetan eta gai honetan zehar.